Abuztuak 21 dituen honetan, Irunen eta Hendaian G7 ezetz esateko kontragailurra hasi da. Arlo baikor batetik, ikuspegi baikor batetik eta eraikitzaile batetik, alternatibak eskaini zaizkio kapitalismoari gaurtik aurrera eta besteak beste feminismoaz, ekologismoaz eta migrazio politikaz arituko dira. Hainbat hitzaldi egingo dira, gaur besteak beste osotara 30 hitzaldi eta jardunaldi baino gehiago burutuko dira Irungo Fikoba eta Hendaia Eskola eta Les Baguettes zinemaren artean. Kontragailurra antolatzeko 100 erakunde baino gehiago batu egin dira eredu neoliberala eta zapalkuntza sistema desberdinen aurrean bestelako bideak proposatzeko. Ondorioz, kontragailurra borroken 7 tematika nagusitan oinarrituko da. 70 hitzaldi, tailer eta kultur jarduera anitz eskaini. Azkeneko asteetan zehar iragarri bezala, abuztuaren 21-tik 23-ra burutuko da G7 alternatibak eskaintzen dizkion kontragailurra, Irungo Fikoban eta Hendaiako zenbait guneetan. Perspektiba antikapitalista, ekologista, feminista, antikolonialista, sozial eta aniztasunetik egindako ekarpenak bilduko dira datozen egunetan beraz, Euskal Herriko ipar eta hegoaldean.